Hondarribiko biztanleek gehien sentitzen eta maite duten ekitaldia da alardea, baina orain zelan ospatzen den oso gutxik dute gustoko. Hondarribiar gehienek 162 konponbide berriak nahi dituzte. Horixe da Eusko Jaularitzak egindako ikerketaren ondorio nagusienetakoa. Iritzia eskatu diegu alarde tradizionalaren aldekoei eta jaizkibel konpainiakoei, baina azken hauek bakarrik erantzun digute. Ja, jendia naskatuta dago eta nahi du hau konpontzia. Eta hori da hartu behar duguna kontutan. 162 esan nahi du bi aldetako jendia hor dagoela konponbidearen alde eta aurreri heldu behar diogu. Eta gu pres gaude, bai hitz egiteko eta uste dugu hor dagoela bidea. Inkestaren arabera Hondarribiarren 142 alarde tradizionalaren aldekoak dira. Beste 143 emakumeek parte hartzea nahi dute. Baina talde honen barruan desberdintasunak daude. 124 alarde mistoa nahi dute. 112 gaur egungoa. Eta 107 uste du, aukerarik onena bi alarde independente egitea dela, Irunen bezala. Datuak datu, ikerketak argi erakusten du akordioaren aldekoak direla gehiengo Hondarribian.